Gabon pelotazaleok, hementxe gaituzue. Bilboko Deportibo pelotalekuan, hementxe izango baita minutu gutxi barru, lehendakari txapelketaren finala, pala txapelketaren finala, eta final honetan, bikote batek, Arribilaga eta Torrek osaturiko bikoteak, hirukote bati egin beharko dio aurre. Iriondo, Alustiza eta Oterok osatzen duten hirukoteari. Minutu gutxi barru hasiko da partidua, dena den oraindik denbora pixka bat beharko dute, berotzen hasi ere egin ez direlako, aldageletan egin dituzten berotze ariketez gain, ohizko berotze ariketez gain, ez dute oraindik behintzat aukerarik izan pelotakada bakar bat jotzeko ere, oraintxe bertan duela segundu gutxi bukatu delako lehen biziko partidua, eta aipa dezagun partidu horretan zeintzu jokatu duten eta zer gertatu den ezer baino lehen. Leku eta Otxandionok 39 eta 37 irabazi diete Peluaga eta Sanchezi. Hementxe iduzue, partidu honetan jokatuko duten 5 pelotariak. Ezkerretatik hasita, Arribilaga, Torre, Alustiza, Iriondo, Alustiza eta Otero. Txapa gora bota du erdiko epaile nagusiak, Jose Mari Zarandonak, eta ez dakit zer izan den txapak erabaki duena, dena den laister jakin ahal izango dugu. Esaten ari ginen lehen partidua 39 eta 37an bukatu dela. Eta ez noski norbaitek min hartu duelako eta partidua suspenditu behar izan dutelako. 39garren tantoan bukatu delako baizik. Izan ere, Deportibo pelotalekuan zenbait esperimento berri egin nahi izan dituzte. Eta 35era zen partidua 39ra luzatu behar izan dute. Partidua irabazteko bitanturen aldea atera behar delako gutxienik. Ekin dezaiogun pelotariak aurkezteari. Hortxe duzue, historiarik eta titulorik gehien duena. 37 urte ditu Fede Arribilagak. Metro bat eta 75 zentimetro eta 75 kilo. Nafarra da bera, etxalartarra hain zuzen ere. Berarekin batera jokatuko duena, bera baino 10 urte gazteagoa da, eta bizkaitarra bilbotarra hain zuzen. Ion Torre irudietan duzuen mutilpuska horixe. Ion Torre, esan bezala 27 urte ditu, metro bat eta 85 zentimetro, eta 83 kilo, eta bilbotarra da. Hirukotean berriz, bi gazte dira, Iriondo eta Otero, 25 urterekin eta bestea desente zaharragoa. Hortxe duzue, 5 protagonisten artean urterik gehien duena. Jose Alustiza da irudietan duzuen pelotari hori. Ezker Rutsa bera, 39 urte ditu, metro bat eta 76 zentimetro eta 78 kilo. Hau ere Nafarra da, Aresoko hain zuzen, Leitza ondokoa. Aurrekaldean lanean ari beharko duen beste bat. Hauxe da, Iriondo. Oteroren datuak dira horra azaldu direnak, baina hau Iriondo da, Javier Iriondo hain zuzen. 25 urte ditu, metro bat eta 78 zentimetro, 76 kilo, eta bizkaitarra dau ere, Izurtzarra hain zuzen. Eta bat besterik etzaigu falta, aurkezteko hirukotean atzelari lanak egingo dituena. Hortxe duzue, Juan Carlos Otero 25 urte ditu honek ere, Iriondok bezalaxe, metro bat eta 75 zentimetro eta 82 kilotako pixua. Eta Alkizarra da, Gipuzkoako Alkizako hain zuzen. Bikotea handia da, ez du aurkezpen handirik behar bikote honek. Arribilaga aspaldiko urteetan horrari da. Aurreko kuadroetan aurrelarien artean punta-puntan dabil aspaldi honetan. Eta Torre gaztea izanagatik, 27 urte besterik ez baititu. Torre ere guztiz ezaguna eta goi mailakoa. Bi esku indartsu ditu, bi beso indartsu. Eta atzeko kuadroetan gutxi dira, berari itzal egin diezaioketenak. Gaztea izanagatik, urte batzuk badaramatza dagoeneko puntakoen artean, eta tituloz ere osatu xamarturik dabil. 5 txapel baititu irabaziak, txapelketa ofizial eta torneoetakoak denak zenbatuz. 5
txapel ditu Torrek. Hirukoteari berriz, hirukoteari buruz zer esango dugu. Hasieran finalean sartuko zirenik ez zuen inor asko guste. Baina hasiera punta-puntakoa izan ez zuten arren, zenbat eta partidu gehiago jokatu, euren jokua orduan eta hobea izan da. Eta hementxe dira finalean. Eta ez gehiegi fiatu gainera, edo zertarako gai dira eta. Hirukotea hiru izateak badu noski bere abantaila nabarmena, pelotalekua betetzea eta zoko guztiak ondo betetzea asko zera erresagoa delako, baina hori bentaja izan litekin bezalaxe, elkarrekin ondo moldatu ezean eta elkar ondo ulertu ezean, batak besteari traba egiteko arrisku ere izan hori da. Konpenetrazioa da hirukotearen sekretorik handienetako bat, zalantzarik gabe. Horrexegatik, behar bada hirukotearen emaitza eta jokua behar bada bikotearena baino dudakoagoa da. Baina ikusiko dugu zer gertatzen den. Favorito garbirik ez du neurketa honek. Txapelketa hasieran partidu hau jokatu zenean favorito garbia bikotea zen zalantzarik gabe. Baina ordutik ona partidu mordoska pasada. Egun mordoska ere bai. Arribilagaren lesioak finala desente atzeratu duelako gainera. Eta favorito garbirik ez. Lehenbiziko sake aterako dutenak urpinak izango dira. Iriondo hain zuzen, eta hortxe da, Izurtzarra lehen sake ateratzeko prest. Hasi da partidua. Torrek ezkerrez ondo eraman du. Alustiza ezkerra, pelota atzeratuz, ondo. Torrek eskatu dio pelota Arribilagari. Iriondo. Arribilaga, ondo atzeratuz. Motz xamar geratu zaio pelota hori, Otero hori, eta ez du txapagainera eramaterik izan. Bote motz xamarra egin dio bai pelota horrek. Iriondo eta Alustizak nahi eta utzi dioten arren, hortxe duzue. Sekulako pasilloa utzi diote kantxaren erdi-erdian, baina beharturik sartu du bere ezker besoa hor Alkizako atzelariak, eta txapapera joan da bere pelotaka da. Beraz, lehen sakea hirukoteak atera duen arren, bikotearentzat izan da partiduko lehen tantoa. 45 tantutara izango den partidua, 44 berdinketarik ez bada behintzat. Horrelakorik gertatuko balitz, 46ra luzatuko litzateke, 45nako berdinketarik balitz, 47 eta horrela ese 50 tanturaino, 50 aurrera ez da beste aukerarik izango. Bat eta huts bikotearen alde, eta Arribilaga da eskuinez sartu dena, eta tantoa lortu duena. Esan dugu, hirukoteak badituela zenbait abantaila, baina elkar ondo ulertu ezean, bestelakoak ere baietz esan dugu, eta hortxe duzue adibide garbia. Bote pronto sartu da hor Arribilaga, ez du ezertxo ere egin, aukerako pelota zuen Iriondok, Alustizak berak ere bai, hartu izan balu, baina nik zuretzat, zuk neretzat, azkenean inork ez du jo. 2 eta huts. Arribilaga, atera du sakea. Alustizak hartu du. Torre, seguru eta indartsu. Alustizak pelota txarrak endu dio Otero hori. Pelota gurutzatu egina izan du Arribilagak, baita Otero berak ere. Eta Torrek atzera. Torre berriro atzeko kuadroetan nagusitu. Otero geraman. Otero, Arribilaga eta ezin, baztertu egin zaio pelota 6 erdian Etxalarko aurrelariari. Horixe izan da hirukotearen lehen tantoa. Bat, Iriondo, Alustiza eta Oterok, 2 Arribilaga eta Torre. Fermin, jende askorik ere ez da gaur ona inguratu, baina giro pixka bat behintzat badago.
Eta zalantzari gabe, giro hori pixka bat sortu duena, hirukoteak azken partiduetan erakutsitako jokua izan da. Hasieran inor gutxi uste zuen finalera itxi zitekeenik, eta gutxiagok finalean ere pronostiko garbirik izango etzenik, baina hementxe da hirukote hori. Iriondo, Alustiza eta Otero gozatzen dutena finalean, eta gainera pronostiko garbirik ez. Bai, azken partiduetako emaitzak, azken partiduetako jokuak erakusten du, bai bikotea eta bai hirukotearen artean, oreka badagoela. Eta beraz, normala da, pronostikoetan, irabazle garbirik ez aipatzea. Bestalde jendeari dagokionean, jende pixka bat badago, baina hemen aurrekalde honetan gu gauden inguru hontan, utxunea handi xamarra dago. Ez dakit, eguraldiare ez da batera proposa etxetik ateratzeko, kontutan izanik etxean lasa ikusteko bidea badutela pelotazaleek, normaltza jo beharko dugu. Bikotea eta hirukotearen arteko partidu honetaz, nik uste dut aurreneko aldia dela, txapelketa ofizialean, hirukote batek horrela final bat harrapatzea lortzen duena, eta abantaila kopuruari dagokionez, frontoia kubritzeko eta bat eta beste behar bada hirukoteak abantaila hori izan dezake, baina bestalde kontu izan behar dugu, hirukotean diren pelotariak denak beraien tokitik kanpoari direla jokatzen. Iriondo ari da, normala baino, pikin bat aurrerago jokatzen. Hau da, 5 eta 6 kuadro ingurutik aurrera. Alustiza berriz, aurrelari izanik, bera jokatu ohi duen tokitik baino pixka bat atzerago ari da. 6 eta 8 kuadro artean. Eta Otero bera ere, antxe atzean, pelota asko beran eta oso dukiak direnak beste batzuk jokatzen, eta bera alduenean sartzen. Esan bezala, hirurak ari dira beraien ohizko tokitik kanpo jokatzen. Hori ondo elkar hartu ezkero, dudari gabe, partida irabazi dezakete, ondo gainera. 2 eta 3 da emaitza, azken tantoa, Iriondo, Alustiza eta Oterok egin dute, eta bikotearen 3. Iriondoren oparitxo bat izan da, 2 sake pasa egin baititu jarraian, eta horrelaxe lortu dute Arribilaga eta Torrek euren 3. tantoa. Orain ere pasa egin du Iriondok, eta Izurtzarrak beste alegin bat egin beharko du. Bote egin, atera du sakea, oraingoan sake gogorra izan da gainera. Alustizak ezkerrez atzera, pelota txarra eraman du Torrek, oso txarra. Alustiza. Otero. Iriondok atzera. Eta Torreren tantoa. Torrek lortu du 4. tantoa. Bere eskuinka da benetan indartsua eta ondo bideratua izan da. Bilbotarrak badaki bai atzeko kuadroetan ezker eskuin seguru eta indartsu jokatzen, eta partidu hasiera honetan ere nik uste diferentzia ezartzen ari dena bera dela. Atzekaldean tantu bakar bat galdu gabe ari da, eta ezker eta eskuin oso ondo enpalatuz gainera. 4 eta 2, 4 Arribilaga eta Torrek, 2 Iriondo, Alustiza eta Otero. Sake luzeegia atera du oraingoan Fede Arribilaga. Pasa izan da, beste bat atera beharko du beraz. Atera du urrengoa. Oraingoa berriz laburregia. 4. kuadroarako ez zuen asko falta pelota horrek, baina geuk ere gauden txoko honetatik ongi ikusi izan dugunez, ez da ez 4. kuadroara iritsi. Zentimetro batzu besterik itzizkion falta, Fermin, baina ez da iritsi. Ez da iritsi, ez, garbi, falta garbia izan da, eta ondorioz, Iriondok lehen bi pasaz tantoa galdu baldin badu, orain Arribilagak gauza bera egin du, gauza bera ez, tantoa galdu egin du, pasa bat eta ondoren falta bat egin duelako.
Egindako tantoak baino galdutakoak askoz gehiago partidu hasiera honetan. Ea gauzak aldatzen diren. Eta denok ere partidu onik ikusteko aukerarik dugun. Otero duzu irudietan. Gustoko pelota aukeraturik, berriro jokoan jarraitzeko asmoz denak ere. Iriondo. Botea egin eta atera du sakea. Airez ondo sartu da Arribilaga, baita Alustiza ere, Arribilagak atzera. Torreri utzi dior pelota etxalarkoak, eta honek txapapera bidali du. Ez zuen pelota txartxarra ere, errepikaturik ikusteko aukera izango dugu orain. 5 iguales. Gabon berriro Bilboko Deportibo pelotalekutik. Zenbait arazo izan ditugu azken minutu hauetan. Gure irudia. Lehendakari txapelketaren finaleko irudiak zuen etxeetaraino iristeko. Arazoiek konpondurik. Ea ez dugun beste etenaldirik eta partidua bukatu arte osotasunean emateko modurik dugun. Une honetan Bosnako berdinketa da markagailuan agertzen zaiguna, eta partiduko tanturik politena ikusten ari garela esango nuke. Pelotaka da indartsuak, eta aurreko kuadroetan ere burruka. Torrerentza da pelota hori. Bote pronto sartu behar izan du Alustizak, eta bere ezkerkala hori eskuineko koltsoira joan zaio zuzenean. Hortxe duzue azken tantu honen errepikapena. Seiterditik bote pronto sartu behar izan du Alustizak, Oterori pelota txarra kenduna izan diolarik, baina kanpora joan zaio bai pelota, eta berriro Arribilaga eta Torre dira aurretik markagailuan. Hirukoteak ere lortu du 5 eta 4 aurreratzea, lehen aldiz hortxe aurreratu dira Iriondo, Alustiza eta Otero, baina Bosnako bigarren berdinketaren ondoren berriro aurretik dugu bikotea. Arribilaga eta Torrek 6, Iriondo, Alustiza eta Oterok 5. Irudietan dugun tantoa, oso tanto polita izatez gainera, oso luzea izan da, ez dakit nik, luzenetako bat, nik neuk ikusi dudan luzenetako bat, ez ote den izan. Luzea izan da bai, gainera jendeak ere pelotarien ahalegin hori txalo zaparra sutsu batez eskertu nahi izan du tantoa bukatu denean. Eta hori da seinalerik garbiena zalantzari gabe. 6 eta 5 da markagailua esan bezala, azken sake atera duena Fede Arribilaga izan da. Eta pasa egin duenez, beste ahalegin bat egin beharko du etxalartarrak. Atera du Alustizak Aidez harrapatu, eta txapara joan da Arribilagaren pelotaka da. Asarre xamar Fede Arribilaga. Hortxe duzue aldageletara doa. Ez dago erabat gustora etxalartarra. Palarekin arazoren batzu dituela dirudi, eta aurreko epailea lagunduelarik aldageletarako bidea hartu du. Eta markagailuan 3. berdinketa. Launa egon dira lehen da bizi, Bosna ere bai, eta orain 6. Aurreneko sakean, normalean, aurrelaria gainditzeko nahi horretan, behin eta berriz, ari dira, bi aurrelaria gainera, bai Iriondo eta baita ere Arribilaga, sake luzegiak egiten, pasa egiten, eta orain guztiz alderantzizkoa gertatu zaio, aurreko tantoan gainera pasa egin ondoren Arribilagak falta egin du, oraingoan Alustizak harrapatu du aurrean, eta harrapatu eta gainera tantoa sartu dio. Ederki ikusi izan duzu errepikaturik azken tanto hori. Arribilaga berriro kantxan da, 6 erdian dagokion toki horretan, hortik saiatu beharko baitu
Iriondoren sakeari Aidez erantzuten. Eta hortxe da bai, Izurtzako aurrelaria, atera du sakea. Aidez harrapatu du eskuinez Arribilagak, atzera, Oterok ondo erantzun. Eta txapapera, Iriondok txapapera. Pelota astuna zen. Bote egin baino lehen harrapatu nahi izan du Izurtzarrak, hortxe duzu errepikapena. Ez du ez bere eskuin beso hori behar bezala sartu. Eta berriro aurretik dugu bikotea. Arribilaga eta Torre, 7 eta 6 orain. Arribilaga da, sakea ateratzera datorrena. Atera du, oraingoa ere luzea, luzeegia bai. Sakez airea kentzeak asko balio du. Pelota behar bezala gurutzatzen asmatu ezkero atzeko kuadroetatik erantzun behar izan ohi duelako atzelariak. Baina horixe lortu nahi horretan lehenbiziko sakea gehienetan luzegia atera ohi dute. Eta lehenbiziko ez ezik bigarrena ere luzegia atera dute zenbait aldiz. Oterok pelota txarra eraman du Horrezkar Aidez. Atzera Torrek, Oterok oraintxe ere pelota txarra eraman du. Arribilagak atzera. Oso ondo Alustiza. Otero. Gora joan zaio, goiko koltsoira. Lehen bata bestearen jarraian bi pelota oso txarrak eraman ditu Aidez. Baina orain honetan bera izan da. Beste bi baino erresagoa zen honetan. Gora bidali duena. 8 eta 6, bi tantuz aurretik, Arribilaga eta Torre. Artekariak bien bitartean, 1007 ari dira oiukatzen, Arribilaga eta Torreren alde. Arribilagaren sakea. Eta oraingoan Torre bera izan da, pelota txapapera bidali duena. Kolokazio akatsak izan dituela uste du nik hor. Hortxe duzu errepikaturik, Fede Arribilagak ondo utzi dio pelota, bai kolokazio akatsak izan ditu bai. Berak uste baino motzago geratu zaio pelota hori, ez dakit botea berak uste baino motzago egin diolako edo ondo antzeman ez diolako. Behintzat azken momentuan Gerria behar baino gehiago makurtu behar izan du eta txapapera bidali du pelota. Eta baita oraintxe ere, sakez egin du 8. tantoa Iriondok. Arribilagak ez du Aidez harrapatzerik izan eta Torreren erantzuna zuzenean txapapera joan da. 4. berdinketa, 8. Eta Fermin oso gerrezpan naiz, partidu hasi denetik sakez egindako lehenbiziko tantoa dau. Egindakoan lehenbizikoa galdu, bi aurrelariek bana galdu dituzte. Arribilaga eta kanpora joan da bai pelota hori. Eskuinez goitik behartu semarturik sartu behar izan du. Ez zuen ez erresa ere. Eta bigarren aldiz aurretik da hirukotea. 9 eta 8 orain. Lehen 5 eta 4 aurreratu da. Eta orain bigarren aldiz 9 eta 8. Iriondoren sakea, Arribilagak eskuina Aidez harrapatu eta Oterok atzera. Arribilagak berriro Aidez, baita Iriondok ere. Arribilagak atzera oso ondo. Pelota txarra Oteroren zat eta berriro gora. Oso atzean zen pelota hori. Aidez sartu behar izan du Alkizarrak. Ondo sartu da oso ondo. Ederki enpalatu du gainera. Baina gora joan zaio goiko txapara. Lehen aldiz, bi tanturen aldea lortu du hirukoteak. Eta diruari dagokionez
Oraindik ere bikotearen alde Fermin, baina pixka bat orekatzen ari da. Bai, une honetan 1000 markagailua berdinean da, bederatzina, eta diruak momentuz kolore gorria du. Gaizki ari nintzen bai, tantoa batzuei eman beharrean beste eman didelako, berdinketa da bai orain ere nagusi markagailuan. Laugarren berdinketa egin zuzen, bederatzina. Otero ezkerrak, hor Besobi Urriz nolabait erantzuna izan dio pelotakada zail horri, baina oso zaila zuen bai, eta postura horretan zailagoa. Fede Arribilagak bote prontoz bidari du hor pelota atzera, eta errepikapenean ongi ikusi ahal izan duzuenez, Oterok seguru asko pala luzatzerako ere bazekien ez zuela pelota hori txapagainera eramango. Pelota zaila zen gainera oso zabaldu atera da. Bai, ni uste dut bera ere esperantza kutsiz. Sartuko zela, sartu den postura horretan. Ez da ez nola nahiko azaina pelota bueltatzea. Ondo gurutzatu du hor pelota Fede Arribilagak. Bertan zegoen Iriondo, baina Fedek beti indarra handia ematen dio pelotari. Hortxe duzue. Ez dut uste nahita gurutzatua izan denik ere, ies egindakoa seguru asko, baina bintzat indarra handikoa zen pelota hori. Eta Iriondo, esan bezala bertan zegoen arren, hortxe duzue. Bertan zegoen bai, baina ez du pala behar bezala sartu. Behera joan zaio, 11 eta 9 bikote aurretik. Pelotak abiadura handia hartu du ezkerpareta jo duenean, goitik behera atera da gainera. Eta berriz ere sake luzegi Arribilaga. Hortxe duzu Etxalarkoa. Atera du bigarrena ere, Aidez ondo erantzun dio Alustizak, atzera Arribilagak. Otero ies egin dio eskuira pelota horrek. Pelota arroxamarra izan da, ezker horma indarra handiz jo du, eta eskuimarraz kanpo egin du botea oso nabarmen gainera. Hortxe duzu errepikapena. Ezker horma indarra handiz jo du, eta metro bat izan du sobran eskuinean. Sobran ez, faltan kasu honetan. 12 eta 9 partidu hasi denetik lehen aldiz 3 tantoren aldea. Alustiza Aidez ondo. Korrek eraman, aukerako pelota Iriondorentzat. Indarraundiz bidali du hor eta tanto. Indarraundia eman dio pelotari Iriondok. Hortxe duzu errepikapena, eskuina indarraundiz astindu du, eta Fedek berak ere nahita ez hartu beharreko pelota zuen, Torrerentzat oraindik zailagoa izango zelako, baina honek ere oso beharturik sartu behar izan du pala. 10 eta 12. Iriondo sartuko da berriro, indartsu orentxe ere, pelota ondo gurutzatuz gainera, Torrek eraman. Iriondo gutzi, Oterok eraman. Arribilaga, Alustiza, Arribilaga berriro. Otero. Torrek atzera. Eraman besterik ez, justu. Alustizak. Eta gora joan zaio Oterori. Azken ezkerkada. Oso atzean zen pelota hori. Frontisa bertan zuen Fede Arribilagak. Iritsi besterik ez baita egin pelota hori txapagainera. Pelota nahi atzeratzeko aukera izan du irudietan duzuen pelotari honek. Hortxe duzue, 3 terditik. Errebotera ino zioan pelota hori. Aidez hartu du Oterok. Erreboteatzeko ere etzen ez asko jobea izango. Eta gora joan zaio.
13 eta 10 markagailuan, 3 tanturen aldea berriro. Arribilagak aterako du hurrengo sakea. Aidez hartu du Alustizak eta Arribilagak ora. 11 eta 13. Sakez nahi bezala asmatu ezinik dabil Arribilaga. Lehen sakea ia beti luzegi ateratzen du. Eta beste askotan Alustizak Aidez ederki harrapatzen dio. 11 eta 13. Iriondoren sakea, Oteroren erantzuna. Oterorena ez Torrerena. Arribilaga. Iritsi egin da pelota hori, Iriondo gatzera. Torrek pelota txarra eraman du. Otero. Oraintxe ere pelota txarra eraman du Torrek. Otero eraman besterik ez, atzera Arribilagak, Alustiza Aidez ondo. Utseginez Arribilaga, Iriondok eraman. Torre, eskuinez. Alustiza, Torre. Eta ezin. Ez zuen pelota hori espero Oterok. Iriondok hasieran Aidez hartzeko keinua egin du. Berandu xamar konturatu da, beraren zatetzela oso aproposa. Eta Otero ustekabean harrapatu du. Bai, Otero zabalean zegoen. Inondik eretzen espero hori Iriondok ez jasotzerik. Iriondok ordea azken momentuan pala kentzea erabaki du eta Otero ezin ailegatu. 14 eta 11, bueno, partidoak jadanik kanto batzu, kanto dezente, jokatuak ditu eta ez dakit, joko aldetik, espero adinako mailarik izan duen hasiera honek. Kanto poli batzu izan dira, baina nik uste gehienen amaiera, pelotarien hutsen ondorioak ekarri duela. Halaxe da bai, partidu hasiera mintzat. Oraindik goiz da eta edozer gertaliteke eta ea partiduak joku hoberik eskaintzen digun aurrerantzean, baina momentuz behintzat esan bezala egindako tantoak baino galdutakoak askoz ere gehiago. Pala luzea espezialitate zaila da, guztietan zailena zalantzarik gabe. Eta partidu ona ikusteko aurretik txar asko ikusi behar izaten dira. Dena den gaurko honek itxaropen desente sortua zuen aurrez pelotazaleen artean. Oraindik ere ez du itxaropenik galduko noski, baina esan bezala hasiera behintzat ahul txamarra izan du. Otero ezkerrez, Arribilagak atzera. Otero berriro ondo eramanez. Torrek eskatu dio Arribilagari. Honek txapa gainean txikitu eta tanto. Ederki, eskuinez eskatu egin dio Arribilagari, oihu eginez. Atzelariak hobeto ikusten baitu beti pelota norentzat hobea izan litekeen. Arribilagari eskatu egin dio eta eskuinez txapa gainean txikitu egin du Bilboko atzelaria. 15 eta 11 lau tanturen aldea lehen aldiz. Arribilaga atera du sakea. Otero. Torre. Iriondo. Pelota gurutzatu egin nahi izan du, baina aukerako pelota utzi dio Arribilagari eta tanto. Iriondo pelota gurutzatu egin nahi izan du.
Palaz ikaragarri balio du pelota gurutzatzen asmatzeak, baina aukerako pelota utzi du zabal-zabalean Arribilagarentzat, eta Oterok oso zaila zuen zegoen tokitik erantzuteko. 16 eta 11, 5 tanturen zuloa. Gurutzatu bai, ondo egin du, bakarrik pelota arrotua, gelditu zaio, indar gutxit joa behar bada. Eta aukerakoa Fede Arribilagarentzat. Arribilagaren sakea. Iriondo hartu du Aidez, oso ondo. Iriondo berriro. Torre eskuinez erantzunez. Alustiza. Torre eskatu dio Arribilagari, honek atzera. Eta tanto. Torrek aukera ikusten duen bakoitzean, eta berarentzat, Arribilagarentzat baino hobea izan litekeela uste duen bakoitzean, eskatu egiten dio pelota, behar den bezalaxe hitz eginez. Eta orain honetan ere ez du ez barkatu Bilboko atzelariak eskuinez ederki atzeratu du, ondo gurutzatuz gainera, 8. kuadrotik, 8 terditik nolabait sartu behar izan du Alustizak, eta ezin izan du. Eta pixkanaka, badoa bikotea. 17 eta 11. Gora joan da Oteroren azken ezkerkada ere. 18 eta 11. Sakei dagokionean, sakeak egiten ari diren bi aurrelariak berdinan dira. Tantu bana egin du bakoitzak, eta bestalde gogoratu, Iriondok 2 pas egin dituela, eta Fede Arribilagak falta bat. Otero. Alustizak eskatu dio pelota Iriondori, Fedek atzera berriro. Arribilagak atzera. Alustizak pelota txarrak endu dio Oterori. Atzera Fedek, Otero ondo. Atzera berriro Fedek, Otero geraman. Iritsi eginda bai, pelota txarra eraman du Alkizarrak. Eta kanpora. Bi hormakoa egina izan du, bipareta egina izan du Arribilagak. Egin ere egin du, baina pelota arroegia izan da. Eta zuzenean eskuimarraz kanpo joan da. Ba ezpada Iriondok eskuina prest zuen, baina bera ere garaizo hartu da, pelotari pasatzen utzi dio. Eta horrelaxe lortu dute 12. tantoa, Iriondo, Alustiza eta Oterok. 12 eta 18. Lau berdinketa izan dira orain arte. Launa, bosna, seina eta bederatzina joan baitira, baina arrezkeroztik beti aurretik ditugu Arribilaga eta Torre. Atera du Iriondok sakea. Otero. Torre. Aukera Iriondorentzat. Gurutzatu, harrapatu Fedek. Otero katzera eta Torreri pala puskatu zaio, ikus dezakezuenez, pizati eginda geratu zaio pala hori, eta berealaxe, jakina, aldageletarako bidea hartu behar izan du. Hasieran palak ies egin diola iruditu zaigu, egan joan zaion puska hori ere desente handia zelako, baina ez. Heldulekua eskuan geratu zaio, hortxe duzue, errepikapena. Pala erdia egan eta beste erdia eskuan. 13 eta 18, eta Torre aldageletan da pala aldatzera joanik. Pelota hauek biziak izateaz gain astunak izaten dira. Pala bera ere ez mea delako, lodi asko izaten baita. Zabal bezain lodi ikasik, baina ondo jo ezean askotan gertatu ohi dira horrelakoak. Lehen partiduan ere izan da pala 2 aldiz aldatu behar izan duen pelotari bat.
guztiz oizko izan hori da, pala luzez batez ere. Pala aldatu beharra. Hortxe zuen prest zinta eta jarri beharreko guztiak jarrita bada ezpada Torrek. Beti izan hori dute beste palaren bat prest. Eta 13 eta 18 da emaitza. Azken bi tantoak Iriondo, Alustiza eta Oterorenak izan dira. Zazpi tantuz aurretik izan dira Arribilaga eta Torre 18 eta 11an. Baina orain esnatzen hasi direnak Iriondo, Alustiza eta Otero dira berriz. Hortxe da Torre. Beharrezko dituen erretxin eta pegamento guztiak emanez palari. Eta Iriondo sake ateratzeko prest, atera du. Aidez hartu du Arribilagak. Oterok eraman, Torrek eskatu du Arribilagari. Eraman egin du Otero, getzen pelota erresa, baina ondo eraman du. Atzera berriro Arribilagak. Alustizak ezkerra idez ederki eraman, Torrek atzera. Iriondok oso ondo. Arribilagak atzera berriro, Alustiza Oterori lagunduz. Eraman besterik ez, atzera Arribilagak ondo gurutzatuz eta tanto. Pelotakada zailak eraman dituzte bai Alustizak eta bai Otero, baina beti ere tantoa dominatu duena Arribilaga izan da. Eta oraintxe ikus dezakegun pelotakada horrek erabaki du tantoa. Pelota atzera bidali du, gainera oso ondo gurutzatuz. Eta Alustizak egon behar zuen tokian zegoen arren, ez du pelota txapa gainera eramaterik izan. 19 garren tantoa izan da hori Arribilaga eta Torrerentzat. 19 Arribilaga eta Torrek, 13 Iriondo, Alustiza eta Oterok. Arribilaga izango da urrengo sake aterako duena ere. Bote batzuk egin, adia da pixka bat hartu, botea berriro eta atera du. Oraingo ere, luzeegia, beste askotan bezalaxe. Sei tantoren aldea markagailuan eta diruak ere markagailuak adierazten duen diferentzia adierazten du momentu honetan. 1000 Askoz ere laburragoa izan da Arribilagaren bigarren sakea, Oterok oso ondo erantzun dio. Aurreko kuadroetan da berriro ere leia eta borroka. Iriondok pelota txarra eraman du hor zabaletik, atzera Arribilagak indarra handiz. Eraman Otero, zer nolako pelotakada bueltatu duen. Torrek oso ondo eskatu dio Arribilagari. Alustizak jaso, Torrek atzera eskuinez oso ondo. Otero eraman. Arribilaga atzeratuz, Alustizak eraman. Arribilaga, Alustiza. Oso ondo Torre berriro, eraman Alustizak, hau da utantoa. Torre pelota atzeratuz, botez Otero. Arribilaga. Otero eskatu dio berriro Alustizari. Bote prontoz Arribilaga. Eta azkenean Iriondo gutxegin du. Baina hor, pelota zaleen txaloak. Tanto luzea, borrokatua eta gogorra izan da. Pelota txarra asko eraman behar izan dute batzuek eta besteek. Eta azkenean, zabal-zabalean, jokuen gutxien sartu den horre gutxegin du. Iriondo gain zuzen. Tanto polita eta gainera nik uste dut hemen hirukoteak oso ondo jokatu duela. Hemen ikusi dira hirukotean jokatzen ari diren gizonek dituzten abantailak, batez ere Alustitzak hor aurrean ezker paretaren kontra egin duen lana, bestalde Iriondok naiz eta orain
iruditan duzuen pelotakada hortan tantoa galdu, zabalean kolokaturik, egon den gizonak ere oso pelota politak jaso ditu, zabalean kolokaturik, eta atzean aritu den Oterok ere, bere benetan ekarri ditu pelota zailak. Horrez gainera aipatu behar da, bikotea ere, bikainari dela jokatzen, bai Arribilak aurreko kuadroetan, eta baita ere Otero atzekaldean. Tanto polita, eta tantoa berriz ere, gorrien alde erabaki da. Momentuz aurretik doazenak elkarrekin hizketan ikusi ahal izan ditugu. Arribilagaren esku da berriro ere sakea. Atera du Arribilagak. Oraingoan ez da ez pasa izan. Oterok indarra handiz atzera, Arribilagak aide zarrapatu du ordea. Atzera berriro Arribilagak, indarra handiz jokatzen ari da. Eta kanpora. Oteroren ezkerka da, berriro kanpora. Aserre xamar Otero. Eta ezinean dabiltza bai. Iriondo, Alustiza eta Otero. Arribilaga eta Torre, Ferminik esan nuke, biak oso ondo jokatzen ari direla. Arribilagari pelota buruz gain pasatzeko lan ikaragarriak dituzte, hirukotea osatzen dutenek. Behin eta berriro indarraundiz sartzen ari da Aidez Arribilaga. Bera da tantoa dominatzen duena, eta Torrek ere ondo baino hobeto laguntzen dio behin eta berriro. Pelota behar denean eskatuz, eta atzelari lanak oso ondo betez. Ni uste dut, markagailoa erakusten ari zaigun diferentzia, kantxan dagoen diferentzia dela. Gehiago ari dira jokatzen, gorriak dudarik gabe Arribilaga eta Torre, pelota gutxiago ari dira utzi egiten. Eta peloteoan diren bakoitzean, hirukoteak baino gehiago jodu orain arte bikotea. 22. tanto ere egin dute Arribilaga eta Torrek. Arribilagak sakearen bitartez lortua. Bigarrena izan da bai. Bi ditu Arribilagak sakez lortuak. Gogora ezagun falta bat ere egin duela. Eta beste askotan oraintxe bezala luzegi atera du. Pasa izan da bai azken hori ere. Aidez hartu du hor Arribilagaren sakea Iriondok. Alustiza ondo. Torre beti bezain seguru. Arribilaga berriro indarra handiz. Otero geraman, ederki gainera. Eta Oterori berriro eskuin marrazkanpo. Pelota asko galdu ditu Oterok gisa horretan. Ezker horma jotzen du indarra handiz. Eta jakina frontisa jo ondoren berehala zabalerako bidea hartzen dute pelota horiek. Hortxe errepikapenean ederki ikusi ahal izan dugunez. Eskuin marrazkanpo oso kanpora egin du gainera botea pelota horrek ere. 23 eta 13. Otero gatzera eta hori ere kanpora. Oraingoan ez du ezker hormarik ikutu, baina kanpora joan zaio. Dudarik gabe gaur jokatzen ari dena baino askoz ere gehiago jokatu du Juan Carlos Oterok aurreko partiduetan. Gaur pelota asko aritzaio, edo pelota asko egin dio iez. Eta bestalde ni uste dut bikote gorriari dela partidua aseguratzen, partidu serioa egiten. Ja, diruak ere izugarrizko buelta eraman du. Azken sake ere luzegi atera du Arribilagak. Hortxe da, pixka bat laburragoa, motzagoa ateratzeko prest. Abia da hartu, botea egin eta atera du. Iriondok Aidez hartu du. Torre gatzera beti bezain seguru eta indartsu. Oterok
eraman aukerako pelota, Etxalartarrarentzat ederki atzeratu du oraintxe ere, erreboteatu egin behar Oterok eta ezin. Hogeita bost eta 13. Tantu bat besterik etzaie falta Arribilaga eta Torreri, markagailuan hirukotea bikoizteko. Martxan eta ez beste programarik izango dutenik, Arribilaga gustro ari da jogatzen, oso pelotak gozoak ari da jasotzen aurrekaldean, eta nik uste martxa honetan jarraitzen baldin badu, ez duela inolako programarik izango, baina, bueno, tanto orain urdinentza da Torreren pelota txapapera joan baiten. Aspaldiko partez tantua urdinentzat, hirukotearentzat izan da. Torreri motxamar geratu zaio pelota. Asko makurtu behar izan du. Bigarren bote egin baino lehen harrapatzeko. Harrapatu du, baina txapapera joan zaio zuzenean. 14 eta 25. Eta Iriondo aspaldiko partez sake aterako duena. Berehalaxe pelota aldaketa izan da, normala denez. Kantxan zebilen material horrekin inundik ere ezin baitzezaken hirukoteak tantorik lortu eta bere jokurik egin. Ez du Arribilagak pelotakada bakar bat ere behar izan pelota hori nolakoa den antzemateko. Eta hortxe da, Iriondo. Atera du. Alustiza. Torre. Alustiza Aidez. Otero hori behin eta berriro lagundu nahirik. Aresoko ezkerra berriro atzera Arribilagak. Eta Otero gezin. Botea barruan egin duela ikusi izan duzue, baina frontoian goi aldean diren pareta guztiak ikutu ondoren izan da hori. Bote prontoz ere konfiantza handiz sartzen da Fede, eta jokaldi hori dominatzera iritsi ezkero, naiz eta oso zaila izan, min handia egitera iritsi liteke. Pelota indar gehiagoz bidaltzen baita, betik gorako bidea hartzen duenez, bote egin bezain leister, ondo enpalatzea lortu ezkero, pelotak doble indar hartzen du, eta Arribilaga oso ondo ari da, bote prontoz lan egiten. 27 eta 14. Tarte handia ireki da, denbora gutxian, eta bueno, aipatu behar da bikotearen maila, punta-puntako ezpada ere, momentu enten dauden Fede Arribilaga aurrelaririk onenetako bada, Iturtzaretarekin batera, eta bestalde Torre Goldalazenarekin batera, beste inbeste. Nik uste punta-puntako jotzeko moduko bikotea dela. Txapelketa honetan zehar ere lan ikaragarri egin dute. Arribilaga oso momentu honean harrapatu du txapelketak, eta lesioa izan ondoren zer nolako jokua izango zuen beldurrez izan da bat baino gehiago, baina lesionatu aurretik bezalaxe indar handiz ari da Etxalartarra. Iriondoren eskuinka da kanpora, 28 eta 15. Ez dira gustorari, hirukotea osatzen ari diren pelotariak, Iriondo, Alustiza eta Otero ez dira bat ere gustorari. Ez baitira
jokuan behar betara sartzen. Nik uste besteak, batez ere Arribilagak aurrekaldean duen nagusitasunaren kontra zer egin ez dakitela ikusten dutela. Beraien burua hirukotea osatzen duten pelotari hauek. Ezin dutez bikotea menpean hartu, behin eta berriro Arribilagaren eta Torreren menpean dabiltzanak beraiek dira. Eta horrelako pelotaka den aurrean ezer gutxi egin liteke bai. Oraintxe oso pelota zaila eraman du Oterok. Baita berriz ere. Oterok lortu du azken tanto hau. Baina partidu honi buelta emateko gauzek erabat aldatu beharko lukete. Hirukoteak askoz konfiantza gehiagoz jokatzen hasi beharko luke. Momentuz behintzat konfiantza hori inundik ere ez zaie somatzen. Partiduaren hasieran lehen tantoetan oreka izan da nagusi. Launakoa izan da lehen berdinketa, ondoren 5 eta 4 aurretik jartzea ere lortu du hirukoteak. 5 eta 6 izan dira, 9 izan da azken berdinketa, baina arrezkeroztik beti aurretik dira Arribilaga eta Torre. Iriondo ez du ezer asko egin, eta txapapera Arribilagak. 17 eta 29. Etzen modu horretan galtzeko moduko pelota. Berak jetxi egin izan du. Eta jetxi nahi baino gehiago egin du azkenean. Markagailua 17 eta 29 da. Bista handiz utzi dio pelota horri pasatzen Iriondok. Gurutzatu egia zioala ikusi baitu. 18 egin dute Iriondo, Alustiza eta Otero. Horixe izan da, Torren azken pelotaka da. Ezker horma indarra handiz jodu. Eta botea eskuin marrazkanpo egin du pelota. 18 eta 29. Arribilaga, kanpora. Zagiz konzentrazioa pixka bat galdu ez ote duen egin Arribilagak. Azken tanto hauetan bera da. Iladan pelota batzuk galtzen ari dena. Eta hirukotea pixkana ari da markagailuan hurbiltzen dena den oraindik zuloa ikaragarria da. 10 tanturena. 19 eta 29 doaz. Iriondoren sakea. Luzegia izan da bai. Ez zuen sobra hundirik, baina pasa izateko nahikoa eta gehiegi. Luze xamarra izan da bai Iriondoren sakea, baina 7. kuadroa baino lehen egin du botea. Eta horrela lortu dute 20. tantua. Eta sakez Iriondok egin duen bigarrena, ez da, Fermin? Bigarrena bai. Arribilagak berriz 3 ere egin ditu dagoeneko. Ez, 3. bat ere kontatu diot, 29. 3 dira bai Arribilagak egin dituenak. Artekariak berriz ez isiltzearren zerbait ari dira, baina dirua oso nabarmen, 1.200. Bai, eta ez duzte lan handik izango dutenik. Partidua pixka bat aldatu ezpada behintzat. Papeleta egiten
Ez dute denbora asko pasako. 21 behintzat egin dute. Ari dira pixkanaka. Hurbiltzen. 21 eta 29. Oraindik asko falta da partidua amaitzeko. 45 gehien hurbildu direnei ere 16 tanto falta zaizki oraindik. Eta tira, pozkarria litzateke, Fermin, partidua bukatu ondoren, pelota borobila da eta azkarregi hasi gara hizketan eta partidua erabakita zegoela esan beharra. Bai, litzateke seinale txarra. Horrek esan nahi du, edo esan nahi izango luke, urdinek izugarrizko gorakada egin dutela. Eta partiduak jokuz irabaztez patu behintzat, emozioz irabaztezala. Hori da, biak batera izatea litzateke gauzarik gustagarriena, baina tira, biek ez dezatela behintzat utsegin. 22 eta 29. 7 tantura jarri da hirukotea. Eta nik uste hirukotearen hobekuntza baino gehiago dela erreakzio honen arrazoia Arribillaga eta Torrek izan duten beheraka da. Arribillaga da lehendabizi tanto mordoska galtzen hasi dena eta Torrek ere nik uste konzentrazioa pixka bat galdu egin duela bere aurrelariarekin batera. 22 eta 29. Iriondo, oso ondo Torre, Alustiza, ederki, Arribillaga, Alustiza, berriro Alustiza, txapagainera iritsi egin da pelota hori, atzera Arribillaga, ondo guruzatuz, eraman Oterok, Torrek eskatu dio Arribillagari, Alustiza oso ondo lan eginez, atzera Arribillaga, Alustiza, gora oraingoan! Erreakzio polita izan da hirukotearena, azken tanto hau ere benetan polita eta borrokatua, eta inbeste lan egin duen ezker honek, Aresoko aurrelariak, berak galdu du azkenean tantoa, berak galdu ez nuke esango, pelota txarra zelako gora bidali duen hori ere, hortxe duzu errepikapena, baina gora joan zaio, goiko koltsoira. Eta 30. tantoa egin dute Arribillaga eta Torrek. 30 eta 22. Ordu bete orantxe, partidu hasi denetik, markagailuan 8 tantoren aldeaz gorriak, dira nagusi, eta beste datu batzu aipatzearren, Sakez, Arribillagak 3 tanto, eta Iriondok 2. Horretaz gainera, 2 aurrelariek falta bana. Arribillagaren sakea. Luzea, oso luzea. Pasa 8 barlitzea ere luzeegia izango zen sake hori. Orain nahi eta ez, laburrago atera beharko. Alaxe, atera du bai. Alustizako sondo hartu du aidez. Eta Torrek txabapera. Pala luzea ikusteko iturarik ez duen pelotazale edo kiroltzaleak behar bada pentsa dezake. Sekulako hutsak direla horrelakoak, oraintxe ere edarki ikusi izan baitugu pelotak zeraman bidea Torreren kolokazioa eta egin duen huts hori. Baina nik uste hori pentsatu duen edonor pala horietako bat eskuan hartuko balu, pelota leku honetara sartu eta pelota horiek duten pisua eta bizitasuna ikusiko balu, beste moduz pentsatuko lukeela. Benetan
espezialitate zaila da, ikaragarri zaila pala luzea, beste edozein espezialitaterekin konparatzea bera ere, ba ez dakit, zuria eta beltza konparatzen hastea bezalakoxea da. Erremontea eta eskua ez dira espezialitate erresak, baina pala luzearekin konparatu errez geratzen direnak bai. Zaintasun ikaragarria ditu. Eta horregatik, ba askotan kanpotik begiratuta hutsa handiak diruditenak, barruan ez dira inbeste izaten. Azken tantu honetan berriro Torre izan da atzeka aldean bere nagusitasuna erakutsi duena, Alustizak aide sartzeko modurik ez du izan, eta ez da Oterok erreboteatzekorik ere. Hogeita hamaika eta hogeita hiru. Oteroren azken ezkerkada ere gora joan da. Hogeita hamabi eta hogeita hiru. Markagailuan oreka espero genuenok ez dugu horrelako suerterik momentuz behintzat. Eta gauzek asko aldatu beharko lukete bai. Gerora oreka pixka bat izateko. Aukera Iriondorena da orain, atzera Iriondok, Arribilagari pelotarik pasa ezin ordea. Otero. Torre, utseginez, baina txapa gainera joan da pelota hori, Iriondok ondo jaso du. Torre berriro. Iriondo oso ondo atzeratu pelota, Torrek jaso, baina gora joan zaio. Gora joan zaio bai Torreri, irudietan duzuen mutil puska horri. Eta hogeita laugarren tantoa izan da hori, hirukotearentzat. Ez da partidu txarra egiten ari Torre, eta gutxi egin ditu. Gustagarria da gainera ikusteko ere. Gutxi dira pala luzez bi besoak solturaz erabiltzen dituztenak. Eta horietako bat, zalantzarik gabe, Torre. Ezkerrera doakionean ezkerrez, eskuinera doakionean eskuinez. Bi besoak libreak ditu. Otero berriro ezinean. Hogeita hamairu eta hogeita lau. Bera izan da orain pelotak oiko koltsoira bidali duena. 25. tantua egin du hirukoteak horrela. 25 eta 33. Arribilaga ere, tanto askoari da galtzen, kontua kontu. Partidu erdira arte nahiko jogu polita egin du, baina hortik aurrera, hor diferentzia nabarmena azaldu den momentu horretan, ez da konfiantzaz abusatu edo zer egin duen, baina kontua da, pelota desentzeari dela galtzen, azken tanto hauetan. Hogeita hamalau eta 25.
Hortxe duzu errepikaturik, Alustizak bueltatu ezin izan duen azken pelotaka da. Eta emaitza ere bai. Arribilagak aterako du urrengo sake ere. Hortxe duzu, Etxalartarra. 37 urte. Eta txapel asko dituen gizona. Torregezin. Pelota astuna zuen oso, atzeko kuadroetan zuen hori. Hogeita 6 eta 34. Iriondok ere luzegi atera du. Dirua 1200. 8 tantoren alde handia da bai. Gainera 45garren tantu hori ere gero eta hurbilago dago. Eta bigarrena ere luzeegia. Eta Fermin lehen esan dugu sakez lortu dituen tantuak 2 izan direla. 3, Iriondok 3 egin ditu sakez. Eta faltak berriz, ia beste inbeste, 2 egin zuzen. Lehendabizi markagailua 2 eta batean zela 2 pasa egin ditu jarraian. Eta oraintxe ere bai. 36garren tantua. Amar tanturen zuloa markagailuan. Pasa egin duena Arribilaga izan da orain. Bigarrena laburrago atera du, Otero oso ondo erantzun dio. Iriondok indarra handia eman dio pelotari, baina ezker horma oso fuerte jo du, eta berehalaxe zabalerako bidea hartu du pelota horrek, eta bote ere oraintxe errepikapenean ikusiko duzuenez eskuin marrazkanpo egin du. Frontisa jo baino lehenago ezker horma jo du, eta zuzenean zabalerako bidea hartu du. 37 eta 26. Eta markagailua honetan denean atxeen alditxo bat hartuko dugu. Berehalaxe izango dituzu berriro hemen, baina une honetan publizitateari tartetxo labur bat egin behar dugu. Oraintxe arte. Vale, de acuerdo. Zuzenean gaituzue berriro Bilboko Deportibo pelotalekutik. Markagailua 27 eta 28 eta 27an azken tantu egin dutenak Arribilaga eta Torre izan baitira berriro. 11 tanturen aldea
eta gauzak asko ikaragarri aldatu ezean, erabaki horra gerta litekeena. Gerta litekeena edo gertatuko dena. Arribilagaren sakea. Otero geraman. Arribilagak atzera. Baita Iriondok ere. Oso ondo entalatu pelota hori. Eta Torrek ezin. 28 eta 28. Atera du Iriondok, Arribilagak atzera, Otero pelota txarra eraman du hor, oso txarra, Arribilaga. Aide zartzeko agindu dio Torrek Arribilagari, Alustizak atzera, Arribilagak ezin. Eta Alustizaren pelotaka da, goiko txapara joan da. Ondo ari ziren lanean, azken tantu honetan, hirukotea osatzen duten gizonak, baina azkenean Alustizak ez du suerterik izan, bere azken pelotaka da goiko txapara joan da. 29 eta 28. Erritmoa guztiz galdu du partiduak. Diferentzia hundi horiek gauzak bere tokian jarri dituzte. Hirukoteak nik uste etxi egin duela. Torre. Eta tanto. Ies egindako pelota izan da. Hortxe doa Torre Iriondori barkamen Iriondori ez, Alustizari barkamen eskatzera. Aizeo txeharra ateako ziren pelota horrek Iriondori belarri parean, edo Alustizari. Ies egindako pelota izan da. Eta horrelakoak oso arriskutsuak izaten dira. Ez da ez gozoa izaten pelota horren ikuitua. Sake laburregi atera du orain Arribilagak. Eta modu horretan galdu duen bigarren tantua da. 29 eta 40. Elkar animatuz pelotariak. Iriondoren sakea. Arribilagak berriro oso ondo atzera. Otero geraman. Torrek eskatu dio Arribilagari. Otero bote prontoz pelota txarra eraman du. Arribilagak atzera. Alustizak ondo eraman. Arribilaga berriro. Alustiza. Torre. Hori da hori behar bezala enpalatzea. Atzera Arribilagak. Otero geraman. Torrek Arribilagari eskatu dio eta oso ondo atzeratu du. Eta azkenean Otero bera izan da pelota goiko koltsoira bidali duena. Tanto polita zalantzarik gabe, Fermin. Tanto polita, pelotak da bikaina. Izugarriak joditu Jon Torrek, hortxe iruditan duzen bezalako xeak. Eta bestalde Otero egin duen defentsa lana ere aipagarri izan da, naiz eta azkenekoan bueltatzerik lortu ez duen. Oso tanto polita. Zoritxarrez, horrelakoak gaur gutxi eskaini dizkigute. Ez dira ez asko izan. Esku bakarreko behatzekin kontatzeko modukoak izan direla ustenik. Emaitza 41 eta 29.
Iriondo. Torrek eskatu dio berriro, Arribilagari pelota. Alustiza sartu da. Torre berriz, ezkerrez oraingoan. Otero geraman. Arribilaga. Iriondo. Atzera Arribilagak. Otero oso ondo jaso du. Atzera berriro Fedek. Iriondo txabapera. 42. tantoa lortu du bikoteak. Arribilaga eta Torrek 42, Iriondo, Alustiza eta Otero 29. Partidu hau amaitzear da bai. 3 tantu besterik ezaizkie falta. Ia partidu osoan zehar jaun eta jabe izan diren Arribilaga eta Torreri lehendakari txapelketaren finala irabazteko. Eta txapelak buruan jazteko. Pena izan da finalak, eman duen joko baino, zerbait gehiago ez ematea. Kontutan izanik hirukoteak zer nolako papera egin duen txapelketan zehar. Merezi zuten, hauxe baino zerbait gehiago. Hogeita margarren tanto egin dute Iriondo, Alustiza eta Oterok. Iriondo izango da orain ere sake aterako duena. Atera du. Torrek eraman, aukera Iriondo berarentzat. Oso ondo atzeratu du, erreboteatzeko prest Torre, eta erreboteatu egin du gainera. Hori da hori errebotea. Fedek txapa gainera, jaso Iriondok, Otero entzat pelota txarra eta ezin. Baina kantu polita eta oraingoan ere zer nolako merituak Torreena. Nik uste dut gaur hemen kantxan diren 5 pelotarien artean partidurik onena bilbotarrak egin duela, Jon Torre. Zer nolako errebotea eraman duen hor Bilboko atzelariak. Etxita bezala sartzera zioala zirudien, azkenean pelota bera ere postura egokian etorri zaio eta eskuinez gozo-gozo zoragarri erreboteatu du. 43 eta 30, 13 tanturen aldea, alde erabakiorra eztairi gabe. Eta Arribilaga berriro erasoan, Alustizak jaso, Torre. Iriondo. Txapa gainean, baita hori ere. Eta tanto. Bere eskuin besoa ederki luzatu du Arribilaga berak ere. Baina oso beharturik iritsi da eta gora joan zaio pelota. Hortxe duzue. Gora joan zaio bai Federi. Denaden ez da hori noski galdutako tantoa izan Iriondok ederki egina baizik. Atera du sake Iriondok. Arribilaga, Iriondo, Arribilaga berriro, Alustizak atzera, Arribilaga ezkerrez sartu da hor, Otero, eta Torrek hori ere eraman ordea. Sekulako partidua bilbotarraena. Eta azkenean Iriondo bera izan da, eskuinez pelota oso desbideraturik bidali duena. Hortxe duzu Iriondo burumakur. Izurtzarrak pelotaka da bikainak ematen ere badaki, baina oraingo honetan ez du pelota behar bezala bildu. Eta errepikapenak erakutsiko digunez, eskuinera, zabalera ies egin dio. Hortxe dugu azken aldiz errepikaturik. Torrek pelota txarra bueltatu eta Iriondok aukerakoa zabalera bidali du. Tantu bat besterik etzaile falta Arribilaga eta Torreri lehendakari txapelketaren irabazle izateko. Lehendik ere tituluz eta txapelez ongi osatuak dira bi pelotari hauek, eta orain beste bat izango dute euren bitrinetan.
Arribilaga, beretzat azkenengoa izango den sakea ateratzeko prest, pasarik egin ezean behintzat. Atera du, pasa izan da bai, eta nahita ez, urrengo sakeak izan beharko du azkena. Atera du, horixe izan da Federen azken sakea, Oterok indartsu erantzun, Fede gatzera, Oterok ederki eraman bakarrik ez, tantoa berea izan baita. Indar handi sartu du hor ezkerra Oterok, oso ondo enpalatuz, hortxe duzue, ezkerkada bikaina bai. Eraman esan dut nik, baina ez da hori eramatea noski, tantoa zoragarri egitea baizik. Pelota txarra zuen eta eramatearekin nahikoa izango ote zuen iruditu zaigu, baina ez. Errebote ingurura bidali du pelota Alpizarrak. Sake luzegia izan da Iriondok atera duen azkenengo hori. Torrek ezkerrez eraman. Otero. Arribilaga pelota ederki atzeratuz. Torrek Otero erreboteatzeko prest eta erreboteatu egin du gainera. Alustizak jaso, sartu egin da. Atzera Arribilagak. Eraman Otero. Aukera berriro Etxalarkoarentzat. Atzera, oso atzera. Eta ez, oraingoan ez du Otero geramaterik izan. 45 eta 32. Arribilaga eta Torre txapeldun. Hortxe ira txapelduna elkar besarkatuz. Eta ea protagonistaren batzuk elkarrizketatzeko aukerari dugun. Hortxe da Fermin Aramendi. Kaskoak eta mikrofonoak eskuan dituelarik, protagonistak harrapatzeko prest. Bueno, lehenik irabazletako bat, Fede Arribilaga erraz izan dago, Bueno, nik uste baino errazo izan da bai, zeratikan lehenbizian oso fuerte hasi dire eurek ere, baina gero nik uste du sakakila azertu dutela eta gero errazo izan da bai. Txapela irabazteko pentsatzen dut, gaur egin duzuen lana baino, zertxo bait, gehiago egitea espero izango zenutela zeuek ere. Bai, baina esan zaitun bezala lehenbizian eurek ere oso haunitza ditu dire eta indutugu tanto atzu pilota ez. Bakarrikan gero igual pilota piztua bizilek jarri dire eta euren dako igual txartuko izan da. Baitze, gauzak parean aurreneko 10 tantoetan izan dira, hortik aurrera inolako kolorerik ez da izan. Fede momentu batean diferentzia handi xamarra ireki denean, pelota asko galdu duzu zeuk ere. Bai, izan dugu momentu bat pizko bat bajatu naizela, nik ustez. Igual nervioako pizko bat igual sartu zait momentu hortan, baina gero berriz ere rekuperatu naiz eta beto izan du naiz bai noski. Bueno, eta txapel bat gehiago buruan, momentu honean harrapatu zaitu txapelketak, Fede? Bai, guan dela hilabate bat zandun lesione bat eta banun beldurra, ez nula joko honateiko, baina sendatu nintzen ungi eta kontent naiz. Kontent? Txapela zein eskaini behar diozu? Pues nire alabari guain, nire amata nire alabari. Hortxe dago, txapela alaba eta amarentzat, Fede zuretzat zorionak. Bale, eskarrik asko. Eta ia beste aurrelari batekin edo hirukotea osatu duen pelotariren bat hemen izateko aukerarik dugun. Irabazleetako baten hitzak entzun ditugu bai, Fede Arribilagarenak hain zuzen. Txapeldunarenak, lehendik ere ondo osatua da bai txapelez. Baina lehen irabazitakoekin konformatzerik ez dagoenez, gehiagoren bila jodu Arribilagak eta irabazi ere bai. Torreren laguntza ikaragarria izan du atzeko kuadroetan, Torrek ezkerreskuin pelota behin eta berriro enpalatu eta indarra handiz atzeratzen asmatu duelako. Baina Arribilaga berak ere lan handia egin du gaur. Ferminek aipatu dio,
bajualdiren bat ere izan duela, eta nik uste bajualdi nabarmen txamarra izan dela gainera. 15 eta 13 aurretik jarri diren arte lan ikaragarri egin du Arribilagak, eta nik uste momentu hortara arte bera izan dela jaun eta jabe, eta Torre baino gehiago jokatu duena, baina ondoren pixka bat arrimatu ere egin dira Iriondo, Alustiza eta Otero. Hain zuzen, 22 eta 29 jarri dira. Zazpitantutara alde desentea izan da horre, baina behintzat erreakzio desentea izan dute. Eta nik uste beraien erreakzioa baino gehiago izan dela Torre eta batez ere Arribilagaren bajualditxoa. Hor ikusi ahal izan duzue Torrek puskatutako palaren zati nagusiat ere. Zati lodia, baina pala bi zati eginda geratu zaio. 45 eta 32an bukatu da partidua, eta Ferminek irabazle bat harrapatu duen arren, galtzailerik momentuz ezin. Aldageletan dira oraindik. Bere alaxe izango ditugu kantxan, sariak ere jaso beharko baitituzte. Torre dagoenekoz kantxan da, jendea agurtuz, pozez gainezka dago bilbotarra. Nik uste motiborik ere baduela. Jon. Eta Fermin, Bai. bigarren irabazlea ere harrapa dezagun. Bai, sariak eman bitartean uste du denbora badugula, beraz Jon Torreri izpare bat kenduko dizkiogu, Jon. Federekin aipatu dugu, nahiko erreza izan dela, ez? Garaipena. Azkenian bai, oso erraza izan da, baina hasieran denok egon gara oso ondo jokatzen ari gara, nik oso ondo hasi dut, Fede baita ere eta besteo baita ere, baina gero joan gara jokatzen gu ondo eta haiek apurtxu bat txartuago, eta azkenian oso erraza irabazi dugu. Materiala diferente izan balitz, partiduaren emaitza asko aldatu galtzen. Material diferenteaz. Bueno, gaurko materiala ez da hain txarra izan, baina guretzat beste pelota bat izango luke hobeto, baina ez da problemari materialekin. Pentsatzen duzu oso gustora izango zarela egin duzun jokuak. Ez dut ezer entzuten, perkatu. Bai, esaten nuen gustora izango zarela egin duzun partiduaz. Bai, uste du baietz. Aurrean Fedek oso ondo egon da, nik atxean oso ondo baita ere. Hasieran hobeto egon naz, baina gero ez naz hain ondo egon, baina ardi ondo egon naz. Gustora egon naz, bai. Eta bukatu horretik, txapelak zei dauzkazu, txapela zein eskaini behar duzu, Jon? Gau, nori? Txapela, bai. Etxeko entzat, nire etxeko entzat, denentzat. Ba, denentzat txapel hori, zorionak zuri, Jon. Vale, eskerrik asko. Hori izan dira Jon Torreren hitzak. Gustora dago bai mutila, aurpegira begiratu besterik ez dago. Bera sortu zen klinikatik oso metro gutxira dago pelotaleku hau. Bertako seme dela ere esan liteke kasik-kasik. Eta saribanaketarako dena prest dago, bozgora gailuetatik. Hemen dauden direktibo guztien izenak aipatzen ari dira. Hortxe duzu irudietan Kiko Caballero, Euskal Herriko Euskal Pelota Federazioko presidentea dena. Aurpegi serioa ikusi duzue. Egia esan Euskadiko Federazioak ez du oso pozik egoteko motiborik ere azken egun hauetan istilu latzetan sartuta dagoelako. Baina horiek ez dira gaur aipatzeko moduko kontuak. Gaur aipatzekoa da txapeldunak Arribilaga eta Torre direla. Eta hortxe dira podiumaren koskarik altuenera igota. Javier Zurriarain eta Iñaki San Juan dira euren buruetan txapelak ezarri dituztenak. Arribilaga eta Torre txapeldun eta pelotazaleen txaloak jasotzen ari direnak. Txapeldun ordeak berriz, badakizue, Iriondo, Alustiza eta Otero izan direla. Oraindik ere kopak falta zitzaizkien. Hoiek ere hartu dituzte.
Eta orain bai, orain txapeldun ordeen txanda iritsi da. Hortxe dira galtzaileak. Izurtzarra, Aresokoa eta azkenik Alkizarra. Bagokien ere mutxo hortan sartzeko ere galtzak bete lan badutela uste dut. Oterok jaso du bere saria, Kiko Kaballaroen eskutik Jose Alustizak ere bai berea, eta Iriondok ere oraintxe bertan hartu du dagokiona. Hortxe dira, bost protagonistak. Arribilaga eta Torre dira txapeldunak, merezimenturik gehien egin dutenak ere bai. Eta hortxe dituzu denak, pelotazaleen Txalo Zaparrada artean. Batzuk gustora, besteak burumakor, baina nik uste denek ere meritu latzak egin dituztela. Eta Txaloak ongi baino hobeto mereziak dituztela. Bi irabazleen hitzak eta eritziak jaso ahal izan ditugu. Eta konexioa agurtu aurrez, galtzaileren batenak ere jaso nahi genituzke. Saribanak eta bukatu da, bakoitza bere txokora badoa, eta Fermin oraintxe izango dugu galtzaileren bat harrapatzeko modua. Hortxe da Otero. Bai, Juan Carlos Otero gurekin, Alkizako atzelaria, galtza tokatu da, eta galtza gainera nola, Juan Carlos? Nola galdu gainera? Ba, azkenien errez galdu du, bai, errez. Materialak ez dizu baten mesaderaik egin. Bueno, ba, eskusa ez dago botatzea izea, materialai. Zatik, pelotak denetzako zeuden eta gure ondo joatzen lema deure pelotoikin ebauko joatzea. Ez, baina batez ere zu, nahiko desbordatua zenbait antotan. Bai, bakar, hasieran meitzat, bai, hasieran ez dakit, tensioagatiko ire bai, ba, etzea pelotai jartzen ez, eta orduan pelota askok boteain, eta bai, 7 kuadro, boteko kuadro ikien lemabe, bazkenian, ba, gaizki, desbordatuta, eta goitikan, eta... Ez, da gainera Torrek bere aldikoa jo dituelako. Bai, Torrek oso ondo joatu du, bai. Bueno, zer moduzko esperientzia izan da, txapelketa? Bueno, bintzat importantea ez, bintzat hemen figurakin eta jokatzea beti zerbait esan nahi du ez, eta aurten ba, bueno, sukamionak agetu geha, baina, bueno, igotze jo ez. Hirukotearen esperientzia, zer nola baloratuko zenuke? Ez dakit, ba, atzelariak, gua eritu gara esaten, hirukoteak bere alde honak eta bere alde txarrak badituela, ze bakoitz, bueno, alde honak, frontoian kolokazioa eta askoz ere leku gehiago harrapatzen darako, baina alde txarrak badituela, eta garrantzitsuena, ba, denak bere tokiz kanpo jokatzen ari direlako, ez? Bai, batez ere aurren, ez dakit, Iriondo eta Luziza, batzutan, pelota batzutan mitzat, Iriondo bea sartu da ezkerraldea, eta orduan Jose ere hor txibili da ezin pelota sartuik ez. Eta orduan batzutan, ba, dudakin, ba, askotan pelota atzelari jote zaio, eta atzelariare pelota ezin ikusi askotan, eta orduan ba, desbordatutak gatzea ez, baina, bueno, bestelare ondo. Aurreneko 10 tantoetan izan da berdinketa, bueno, gauzak parean zan ibili dira, hortik aurrera, diferentzia handiak. Ez alduze azkarregi etxi, edo etzen duten erremediorik? Ez, nire uste ez gendeko erremediorik. Hasieran parexoa maribili geha, baina gero azkenian 10 tanto harrapatu gete, eta orduan 10 tanto hoien alde ondia ba, partidu guztin, ez? Eta gero ezin harrapatu. Tanto batzuk egiten duen, baina Arribilaga eta Torre beak oso ondo jatu du, eta ezin izan dugu ezerrik azkenian. Beraz, lasea esan dezakegu, txapela irabazleek ondo merezitzen eman dutela. Bai, nire ustez baietz. Torre oso ondo ibili da eta Arribilaga oso seguru ibili da, eta guge fallo hau izan da ez, pelota asko ba, ezin eman eta ezin ekarri ez. Eta pena, ba, finalera iritsi, hain partidu politak egin, txarrak ere izan dira hirukotearenak, baina politak ere izan dira, baina pena izan da finalean joku gehiago ez eskaintzea ez.
Ez, ezin izan du, baina, bueno, ez da egiten, bestu maten askotan gertatzen da hori, ez, finaletan beti partiduk nahiko xelebre gertatzen dira eta igual eozin momentutan partidu bexo gertatzen dira ez, baina, bueno, beti... Ondo da, Juan Carlos, beste batean marko du, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, agur. Juan Carlos Oteroren hitzak galduta, baina partida galdu arren irrifarrik ez du galdu, ez da gutxi. Ez du ez irriparrik galdu, irripartsu eta hizketarako gogo pixka batekin izan da bai Otero. Eta orain jakina dutxa berak ere ondo baino hobeto merezia duenez, arnasa pixka bat hartu eta aldageletarako bidea hartzen utzi diogu azkenik Otero berari ere. Egin dezagun partiduaren laburpen labur bat. Partidua gauerdirako 17 minutu falta zirela bukatu da eta 85 minututako iraupena izan du. Luze xamarra beraz, markagailuan oreka eta berdintasun handirik izan ezten arren. Lehen sakea, Iriondo, Alustiza eta Oterori tokatu zaie, baina ez dute etekin handirik atera sakearen bitartez. Iriondok 3 tantu besterik ez ditu egin sakez, eta faltak berriz 2 egin ditu. Biak ere 2 pasa egiteagatik. Arribilakak berriz sakearen bitartez 3 tantu lortu ditu eta honek ere 2 falta egin ditu. Partiduan zehar, 4 berdinketa besterik ez dira izan. 4, 5, 6 eta 9 izan dira. Baina, arrezkeroz, beti Arribilaga eta Torrerena izan da nagusitasuna eta diferentzia. Behin bakarrik jarri dira, Iriondo, Alustiza eta Otero markagailuan aurretik. 5 eta 4 hain zuzen. Gainuntzean, beti atzetik. Eta 9 berdinketa horretan bukatu da partiduaren historia eta emozio guztia. Bere alaxe zazpitanturen aldea lortu dute. Arribilaga eta Torrek, 18 eta 11 aurreratu baitira, ondoren 12 ere bai, 25 eta 13, hor izan du hirukoteak erreakziotxo bat, edo nik uste Arribilaga eta Torrerena izan dela beherakada nabarmenagoa, eta lortu du hirukoteak aldea pixka murriztea ere, 22 eta 29an zazpitantura jarri baita hirukotea. Baina berehala berriro Arribilaga eta Torre duten guztia ematen hasi dira, eta partidu honek ez du beste munduko historiarik izan. Azkenean, 13 tanturen aldea, nik uste jokuan ere izan dela horren beste, 45 eta 32 irabazi dute Arribilaga eta Torrek, eta zalantzari gabe merezimentuz lortutako txapela izan da. Txapelketa osoa egin dute borobila Arribilaga eta Torrek, Iriondo, Alustiza eta Oterok nik uste asko guzti baino gehiago jokatu dutela txapelketa osoan zehar, baina tira, azkenean partidu bakarrera erabaki beharrekoak izaten direnez finalak, ez dute gau ona izan, ez dute dutenik emateko modurik izan, eta galtzea tokatu zaie. Dena den, irripartsu aldegin dute aldageletara, Oteroren aurpegia ikusi ahal izan duzue eta. Besterik ez, une honetan, berandu xamarra ere bada, goizaldeko ordu bata eta 23 minutu pasatxo, eta guri agur esateko ordua iritsi zaigu. Mila esker, eskaini diguzuen arretagatik, iauteriak ondo pasa ditzazuela, eta gaurko gaua ere bai. Beste bat arte.